Eskerrik asko, gabon Bilbo, zer moduz, eskerrik asko hemen egoteagatik.
esker. Bueno, zer moduz. Asko itxein dugu, eh? Asko itxein dugu, azkenan iritsi da momentua. Urduri gamden pixka bat. Silence. Hear me.
Mi esker. Abesti honek Silence izena zuen. Eta hurrengoarekin pasa ginen finalera. Ez oildu. Eskerrik asko. Bueno, azkeneko abestira iritsi gara, ja? Motza izan, ez? Bueno, abestu baino lehen, mila esker hemen egoteatik, zue guztiei, mila esker kafe antzokiari, mila esker gazte irratiari, epaimaiari hor goian. Abesti honek uste lakizena du. Eta emakume ontzat gaur, indarkeria matxistaren kontrako egunean, zuentzat. Uste lak, zertarako, nireak edo zurea, berdin dio. Zeru beltzenak, islatuko, dituzuea, betirako. Xumea, betirako txiko, digu bakea, ziur nago. Norbaiten jabe dena, ez du jakinko.
bortitzena beti harrapatuko du motelena barruraino. Ola tindartxuena ez duera mango bere harima oera ez gaur ezatzo. Eskerrik asko. Gaztea.